Ukatu zitzaigun foru hobekuntza bozkatzeko aukera. Gaur, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzetik gauzatzera pasatu gara. Sinistuz, herritarron hitza aintzat hartzea eta hautetxontzia kalera ateratzea dela bidea herri baten etorkizun politikoa erabakitzeko. Gaur, Nafarroako 24 udalerrietako herritarrok estatus politikoari buruzko iritzia bozaren bidez adierazteko aukera izango dugu. Aukera hori herritarrok ireki dugu. Aldundu egin gara. Herriz herri antolatu gara. Galdeketaren aldeko indarrak bildu ditugu. Herritarrei galdetu diegu eta sinaduren bidez gutxieneko atxikimenduak bildu ditugu. Prozesu parte hartzaile eta bateratzaile egin dugu galdeketara aietzeko. Eta gaur, 11 voluntariaren laguntzarekin galdeketak egiten ari gara. Gaur erabakitzen ari gara. Ilusio handiz, Nafarroan ere erabakiaren aroa zabaltzeko gogoz. Prozesua aberatsa izan da, eskualde eta herrietan adostutako galdera ezberdinek erakusten duten bezala. Olatu Nafarro honetako galderarekin galdeketen prozesu orokorra aberastu dugula uste dugu. Galdera aukera ezberdinak jarri ditugu. Ezberdinak izanagatik bi kontzeptu nagusi ageri dira denetan. Nafartasuna eta burujabetasuna. Nafarroa guztirako balio duten zutabeak dira. Nafarrok eremu guztietan erabaki ahal izateko eta burujabe izateko borondatearekin bat egiten dutenak. Horregatik, animatu nahi ditugu Nafarroako bertze eskualdeak erabakiaren bidean murgiltzeko. Demokrazian sakontzen eta burujabeago izaten laguntzen du. Azken batean, etorkizuna erabakitzea denoi dagokigu. Denon kontua da. Denon artean egin behar dugu. Herri bat garelako, erabakitzeko eskubidea dugulako eta herritarron garaia delako. Parte hartzeko eta boto emateko dei egiten diegu Bortzirietako, Imotz eta Basaburuko, Mendialdeko eta Sakanako herritar denei. Etorkizuna gure esku dago eta denok ezimertzekoa gara.